txaketa horrek. Joder, San Pedro eguna... Txapela bebarrez ja. Joder. Akordioia eta musiki eta erromezan, da anto bat eziri nobizek eta noiok eta... Hala. Naik ama usetan, itxaso da. Danagan, itxi, erdi nobiza itxi, itxaso da. Alizeteza, zezena peote ziria. Anta batek esaten dago. Zezena, efektoros. Peote ziria, San Pedro. Hori bai dana, importantia da, kasi astu. Sabia. Ai, vaiados aquí, jubilación, no, nada.